Irailaren 16an hasiko da, Madrileko Audientzia Nazionalean, Auzitegi Nazionalean markatu, 11/13 sumarioaren epaiketa. Eta bertan, herrira mugimenduan ibiltzeagatik, Jaiki Adi eta Etxerat elkartetakoak izategatik, EPPKko bitartekariak taldean aritzeagatik eta Euskal Presoen abokatu izategatik, 57 lagun epaituko dituzte, eta 57 lagun horien artean bada baita Debago Jendarri, Kekain, Zubizarreta, Arrasatarra. Gaurkoan berak ez du gurekin izaterik izan, baina beste auzipetuetako bat gonbidatu dugu gurera, eta beste auzipetuetako batekin aztertuko dugu epaiketa honen, makroepaiketa honen inguruko guztia. Ibon Meñika da bera. Ibon Meñika, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, esan dugu 2 hilabete pasatxo geratzen diala, Madrilera joan biharra eukiko duzuenetik, irailaren 16an hasiko dalako Auzitegi Nazionalean, 11/13 sumarioaren epaiketa. Ze moduz zaudete zeuek animo aldetik eta, Ibon, epaiketa horretara begira? Bai, apurtxu bete momentuetan gutuko egoeraneko kontrasankor bat edo, ez? Epaiketa data iragarri joskuenetik, ja pasau dire ja 2 edo 3 hile bat edo, apirian edo izango zen, eta denbora, kontrarrelojean egongo bagintik moduen, ez, dekogun sentsazio, ez? Ja epe muga bat jarri dozkue eta ja horre maila batean zeharo balintzatuko gaitu, ez? Talde batetik, urte askoan pasau dire txilotuak eta prozesatuak izan ginetik, eta zelan bait, egoera guzti hau argitzeko eta amaituteko gogoa, ez, dekozu barne mailan. Bengoz ja, erabateko edo besteko, ez dakit, ez, egoera hau argitu daiten. Baina, klaro, aldi berdien baitere badakizu, Entzutegi Nazionala, ez, zeuk aipatu dozu moduan, epaituak izango garela, espetxe zigor eskaera handiak daukoguzela mai gainean, eta urteetan herri honetan Entzutegi Nazional horrek eragin deuen salbuespen neurri askoren beste, ez dakit ez, eroaleak edo bihurtuko gaituela. Eta horrek zelan bait, egoera bat amaitu edo nahi horri bildur puntu handi bategaz edo gustartuten da, ez? Egoera honi zer jarraituko dion, ez da? Hori da, eta batez ere jartzen zaitulako ja, ez? Fetxa horretatik aurrera zu ze egoeratan aurki zaitezkeen, ez dakit ez, errealiade gordin baten aurrean. Eta horrek zelan bait, artega egotera eramaten gaitu, ezin egon bat egotera, ziurrenik egunek eta asteak pasau ala, ez dakit ez, urduritasunak areagotuko dire, baina aldi berdinean guk behintzat gureko gendun modu kolektibo edo pertsonalean alden neurrien patxadatzu aurketutea, ez? Garden eta transparent izan zen egin gendun lana bere momentuen, horregaz lasaigoaz, eta lasetasun hori baitere trasladatu gureko gendun jakinik espetxe zigor handiak eta kartzela beraren mamua begi biztan daukogula, eta horrek ekartzen duen guztiagatik gugan eta gure etxekoengan, nola ez? Zuzeu, Ibon, 2013an atxilotu zintuzten herriraren kontrako sarekada baten, Hernanin Okerrezpanau, sarekada berdinan atxilotu egin baita, Ekain Zubizarreta. Horixe da nolabait, zu auzipetua egotian arrazoia zer da zehazki leporatzen dotzuena? Zergatik epaiketa hau? Bai, herrira mugimenduko kideak izateagaitik epaitzen gaituzte, eta gu izan ginen lehenkokoak atxilotuak izan ginenak, eta ondoren, ez, Guardia Zibilaren operazio ezberdinen bitartez, hainbat jende eta hainbat eremutan ziarduen jende bat atxilotua eta ondoren prozesatuak izan ginen, ez? Eta, horren atzean dagoen, ez dakit, ez, tesi judiziala esan digun edo fiskaltzak edo plantatzen duena, gainera, iruditzen ja nahiko esanguratsua badala, ze bere akusazio idazkian bertan adierazten deu, eztabaidagai edo epaigai edo gutxienez akusazio moduan plantatzen duen testuingurua eta garatzen den jarduera lotua dagoela 2012ko urtaletik aurrera eramandakoari, ez? Eta gu geu 2013ko irailean izan ginen atxilotuak. Beraz, esan dezakegu, 2012ko urtarletik eta 2013ko iraila bitartean eraman gendun jarduerari nolaiteko, ez, akusazio bat lotua gauzela, ez? Eta garai horretan, modu oso garden eta nahiko partekatuan egiten gendun lan bat, herrira mugimendu moduen, iruditzen zitzaigulako, orduan testuinguru politiko eta sozial hartan Euskal Herrian inoz ezagututako egoera barri baten aurrean aurkituten zala, besteak beste urteetan indarren egondako
gatazka politikoaren espresiorik violentenak baitere indarren egondak zeuzelako, baina hortik aurrera bertan bera gelduteko erabaki bat hartu zegoelako eta erakunde armatuak, hori hilabete batzuk lehenago emon zan. Ondoren Aieteko konferentzia baten bitartez eta nazioartean egondako hainbat eta hainbat bitartekari eta hainbat jende esanguratsuen bitartez, zelan bait, bakre prozesu bati noraiteko babes oso bat emon jakon, eta testuinguru horretan sortutako herrira mugimenduak erantzun gore jotzon, besteak beste ordura arte eta gaur egun zoritzarrez 6 urte geroago konpondu gabe zegoen egoera bati, atal bati, arreta, azpimarra eta noraiteko jarduera oso bat edo plantetako. Eta zala, orduan indarrean zegoen espetxe politika, eta orduan hainbat eta hainbat euskal preso eta iheslarien egoera konponbide edo soluzio agenda batean jartzeren beharraren aldarrikapen sozial bat plantetan gendula, eta bitartean bereien oinarrizko eskubideak errespetatuak izan daitezela exigitu edo aldarrikatzen genuen. Eta hori gehiengo sozialak bat egin zezakeen jarduraren bitartez plantetan genuen. Eta herrira mugimendua horreta dedikatuten zan. Eta modu garden batean gainera usten dut lan hori gauzatzen gendula. Ez da eskutuan egiten zen. Ez da eskutuan egiten, eta zu zeba aipatu dozu, ez? Gu atxilotu gintuzten astelen goiz baten, Guardia Zibila sartu zalako publikoa, legala eta guztiz normalizatua zegoen mugimendu baten, egoitza baten sartu zalako armak eskuten, horman kontra jarri gintuzten, aplikatu gintuzten legedi antiterrorista eta hortik aurrera salbuespen egoera guzti erabateko bat edo pairatzen hasi ginen. Eta gu gisa ginen lehengokoak harritutak denak. Eta zenunak ulertuten zer gertatzen ari izan, baina zoritzarrez herri honetan emon izan direzen gertara ugariren ondorioz, jakin badakizu Guardia Zibilak materialitate bategaz aputatzen zaitula, besteak beste zu arazo bategaz zauzela. Eta hortik aurrera abiatu zen gure arazo potolo hau, 6 urte pasau dira, eta oraindik orain guk egiten genuen lana soluzionatu barik jarraitzen deu, ze preso eta iheslarien existentzia jarraitzen deu, egoten, eta soluzio agenda bat egon gabe badau preso eta iheslarien gaiarekiko, eta gainera gehitzen jako, hori berau landu modu batean bestean kontsentsuak eta aktibazio zala plantetan gendunok, espetxea jasotzeko edo espetxea ezetuteko arriskuan gauzuela. Horrek zelan bait ekartzen deu egoera honen dimentsioa eta benetan gaur egun horlako makroepaiketa batek bape lagunduten ez deuen egoera. Zia, egin duzu horrelako makroepaiketa baten esan nahi dut askotan aipatzen delako, Garai Barrixak, eta bere jarduna behin betiko gutxi izan ostean etapa barri bat hasi dela, baina irailean makroepaiketa hau egongo da. Bai, zorit honez esan digun, geuse bat bai daukogu denbora, hainbeste denbora pasauteak emongo dozku zelan bait, arrazoi puntu bat, eta zan, bere momentuan aldarrikatzen genduna, abiatuten hasi ginena, hainbat sektore eta herri mailan zeuzen eremu ezberdinetako eragile sozial, politiko, instituzional, sindikalekaz lan agenda komun bat eraikitzen hasi gintzezana, 6 urte geroago, hainbet eta hainbet ataletan gauzatu egin dela, Eta gaur da eguna, apurtxuen nahiko, anakronikoa, kafkiano eta surrealista bihurtu baleiken be, gu 2019ko irailetik aurrera epaituak izango gara eta erakunde armatuko kideak izateagaitik, jada eta existitzen ez dan egoera batean. Eta horren aurrean, gure ustez, baiestatzen diren ondorio nagusi bi dauz, Batetik, herri honetan, gatazka urteetan enkiztutako gatazka politiko bati, aterabide adostuta politiko bat emoteari, zelan baiteko oztopo bat egin nahia, agertu zala bere momentuan horrelako atxiloketuen bitartez, eta gaur da egunea epaiketa honen bitartez. Eta bigarrena dau, horren aurrean, herri honek onerako, urte hauetan, eukin geinke iritzi ezberdinak. Eta pentseu geinke, bestera baten egin zitezkela gauzak, hobeto inberko liatezkelak, harinago, eztabaida hori sanoa eta beharrezko eukin beharko genuke. Baina argi dagoena da, 2013an baino hobeto gauza, 2019 herri honetan, elkarbizitzan, gatazkaren konponbidean, eta bake prozesu horren noreteko baitan. Oraindik orain badauz gauza asko konpundu dauzenak, besteak beste preso eta ihesleen gaia, ez bakarrik, baina hori baitere, eta horlako epaiketa batek uste dugu
ez dauela bapere lagunduten. Lekuz kanpo dauela, denboraz kanpo dauela, eta arriskatuko nuke esatera, herriz kanpo ere badagoela. Baina zoritzarrez, errealitatea da. Eta horren aurrean topetan dugu gure buru, ez. Ibon egongo da baina, baita kaso, euskal presoi laguntzia gaitze txiko dauenik, eta jardun horretan ibiltzagatik epaituak izatea merezi dozuela be, uste dauenik, zer esango zenik hori? Ziurrenik egongo da. Zorionez uste dut... Besteak beste, akusazioan bi aipatu dozu, ez da? Biktimen bi elkarte dauzelako. Bai, bi akusazio partikular moduan bi biktimen elkarteak ere parte hartzen deurie, fiskalaz gain, estatuko fiskalaz gain, eta noski, konstientan gara baitere, errealitate egon badago, ez? Ziurrenik erantzun dutzo, urteetan eta markadetan, herri honetan egondako jardueraren ondorioz, emondako sufrimendu askoren, emaitza moduen, emaitzetariko bat bada, errealitate bat bada. Eta konstienteak gara hori existitu dela, eta zoritzarrez hori oraindik orain baitere, gauza asko argitu barik jarraitzen dauriela. Guk uste dute horreri lotu beharko gintzaiola azkeneko urteetan beste biktima asko, tartean bebai, eta sortarazitako hainbet biktimek adierazten duten nolaiteko aldartea, jarrera eta beste ikuspegiari lotuko gintzaion. Eta iruditzen zaigu noski aitorturik beraiek baitere sufritutakoa ze tamainakoa izan daitekeen, baina aldi berdinean baitere etorkizunari begira bestelako egoera bat edo bestelako baldintza batzuetan pausoak emotearen beharrari edo gogoari lotzeko beharra dugula ustot guztiok. Besteak beste, sufrimendu asko pairutako herria dalako, modu eta era eta jende askoren artean emondakoa, eta iruditzen jaku iraganean gelditzearen gogoa badaukogula modu orokortu batean. Iragani baitere reparatu beharko gotzegu, noski baietz, baina etorkizun batean, eta batez ere etorkizuna gaurtik hasten dan zeu zer ikusite, beharrezkoa daukagu sufrimendu hori atzeran gelditutia, eta iruditzen jaku sufrimendu gehiago sortarazten deuri esan ekinbideak ez deuriela bapere lagunduten aurrera jotzeko. Eta gu geu baitere lotu gureko gintzaiola bake eskenatoki iraunkor eta orokortu baten gogoari. Eta baita ere zelanez elkar bizitza normalizatu baterako aukera gehiagori sortzea, eta etorkizun hobeago bat sustatzeari. Guk uste dugu euskal jendarteren sektore asko horretan bere aportazioa egin gurean dabizela. Guk baitere gureko gendun, jakinik epaiketa bat tarten daukogula. Eta iruditzen jasku askoz ere emankorra izan daitekela horrei lotzea eta pausuak aurrera begire jartzeak, eta ez sufrimendu gehiago sortarazi, posizioak enkistatu, iraganeri begirako irakurketa begirada gailentzea eta soluziorako aukera gitxiago egotea. Ez dut uste horrek inori mesederik egiten dionik. Ez zuzenean sufritu duen pertsonari, ez are gitxi hau etorkizunean herri honetako orain eta geroa izango izen pertsonei. Eta guzti dut horreri begira baitere guk ariketa bat egitea badagokigu, gu bizi izan duguz gertaera asko, horren eroaleak izan gara, ziurrenik eukingo deuriez hainbat eta hainbatek iritzi ezberdinak horrekiko, horretarako baitere eztabaida eta elkarrizketa egiteko beharra eukingo deu herri honek eta sektore ugarik, baina aurrera begira jartzearen beharra dugula bestela ez daukagu aurrera jotzeko aukerarik, eta iruditzen jaku horrelako epaiketek edo sufrimendua sortaraz lezaketen edozerrek ez deuela bapere lagunduten aurrera begira jartzeko eta etorkizun hobeago bat eraikitzeko. Eta guk uste dut horreri lotu gureko gintzaiola, eta ekarpen bat egin gurean bagabiz horretan ere ez. Fiskalak, 47 auzipetu handako, danak batera elkartu ezkero, 601 urteko kartzela zigorra eskatzen dau, eta 117.000 eta 600 euroko isunak, horrepe danak batera, eta horren aurrian, zuek basabiltzate, epaiketa hau dela eta mobilizatzen, bestek beste, sindikatuetako eta alderdi politikoetako ordezkarixekin batu zarete, Ibon, zerratara duzu bilera horietatik zer urten da? Bai, eta lehenengo eta behin eskertzeko modukoa da, danok kostinte gara gu baitere ez gauzela bakarrik mundu honetan, eta ikasturtean nahiko korapilatxu eta gauza asko gondirezela, hauteskundeak tarteko eta bar,
Eta egia da, bueno, orokorrean, espetxe politika modu baten o bestean gaur eguneko denbora berrietara egokitzeko alderdi politiko guztiekaz egon izan garela. Eta modu baten o bestean, guk zelan bait, epaiketa honek ekartzen duen horieteko larritasun puntu da baitere, gainatu dotzegu, zelan bait gu baitere horren erdigunean gauzelako, baina aldi berdinean saiatu izan gara elkarrizketa horiekaz feedback bat sortzen eta zelan bait espazio komunak eraiki eta hortik ze iniziatiba edo ze jarduera edo ze iritzi edo ze dalako sor daiteken modu zabalean joan izan gara. Eta egia da orokorrean jaso duguna horrekiko sentsibilitate berezi bat eta prestotasun puntu bat ero jaso dugu. Uste dut guztio baitere konstiente garelako epaiketa honek ez duelako inongo mesedik egiten herri honi eta aldi berdinean epaiketa honek sortaz dezakeen katramilatze egoera hori konstiente garelako inori ez dozkula inongo mesedik egiten. Orduan, ardura horretatik iruditzen jaku alderdi eta sindikatuek arduraz hartu deuriela gaie, ez bakarrik ulertuta gurekiko edo epaiketa honek sortarazi dezakeenarekiko gutzako, baizik eta baitere jendarte moduan aurrera jotzeri begira. Sindikatuen partetik, igual bere izaera gaitik eta bar, jada zehaztu dugu purtsu bete forma giaugaz iniziatiba planteu geinkezan epaiketa honen salaketa eta konponbiren aldeko jardura bat eramateko. Eta ja, aurreratu geinkena da, irailaren 6an, hegoaldeko 4 hiriburuetan, hainbat sindikatuek deituta edo gugaz deituta, elkarteratzeak deituko dugu zela, epaiketa honen salaketa egin eta konponbiren aldeko jarduera mobilizatu bat edo egiteko. Denbora gitxian, hartu emon eskasetan egindako gauze bat eta ja da horrelako iniziatiba bat planteatzen direnean, zeuzeren sintoma positiboa da. Gu zelan bait eskertuak bagauz eta aldi berdinean baitere posik egoerak eskatzen duen arduraren arabera hartu gaituelako Euskal Jendarteren ordezkariak zen lehik esan sindikatu eta alderdi politikoak eta gureak ere badirenak. Orduen, begira da horregaz lan indugu eta bereiek baitere holan erantzun dozkue. Bukatze alderen behar dugu, agurtzen ezkigulako minutuak, baina beste galderatxo bai egineko nizuke izan ere, sindikatuen eta alderdien partetik nola baitere babesa jaso duzuelako, baina baita, herritarren aldetik ere, hainbat herritan, hainbat auzotan mobilizazioak egiten dabiltza, arrasaten esaterako, datorren eguenean, kulturaten, 6:00 dago ekain arrasaten izeneko herri ekimena antolatzeko lehenengo bilera hori, irailaren 14an Bilbon ere manifestazio bat egingo duzue, 47 herrian lelopean. Ez dakit honek guztiak nola uzten zaituzten epaiketarako bertarako eta zer espero duzen epaiketa horretatik? Bai, oin dela 21 egun eskaz, Jon Maiari proposatu jotzegun manifestu bat egin zezan, apurtxuet, plantaten genduzen elementu guzti hauen espirituari erantzun eta modu ordenatu eta bateratu batean manifestu baten bueltan edo idatzezan. Eta, publiko egin genuenetik, 8.000 gorako sinadura bilketa edo jaso izan dugu, eza txikimendua jaso dugu. Eta gu geu baitere, esan geinke, inkluso ez genula espero, onartu beharko genduke, ez genuen espero hainbestelako, erantzuna kontuan hartuta udatarteko dagoela eta bar. Orduan, sintoma oso positibo bat moduen ulertuten dugu, eta seguramente ulertuten dugu, jende askok, ulertu duguela baitere honen atzean 57 pertsonaen epaiketa baino gehiagoko zeuzerreo badagoela tarteko, eta ardura horregaz baitere erantzuteko beharra badagoela. Horrek bazelan bait, espero digun visualizazio askoz ere zabalago eta askoz ere irekiago eta askoz ere jendetxoago bihurtutea irailaren 14an deitu dugun manifestazioan, Bilbon gauzatuko duguna. Gutzako seguramente oso berezi izango da, porque irailaren 16an hasten da epaiketa, 2 egun lehenago izango da horlako adierazpen masibo eta jendetsua, eta behintzat gureko gendun, ordura arte egin alko gendun guzti horren kristalizazio bat edo bateratze bat izatea. Eta hortik aurrean, zelan bait, gutzako baitere, purtsuen Madrilako bidea hartuko dugunez, zatitxo bat behintzat guretzako baitere bez moduan edo bihurtutea. Eta espero digun jendetsu izatea, eta benetan
bihurtu daitela edo bihurtu daigula danon artean ez bakarrik epaiketa honen aurreko jarrera bat, baizik eta aurrera begira espetxe politika aldatzeren beharra, konponbidean pausoak emon eta elkar bizitzari bestelako begira batekin heltzeko gogo eta sozial zabal baten irudikapenagaz. Eta gu horreri uste dut lotzeko motivazio berezia daukagula eta implikatuak gauzenez zeu zer egiteren beharra daukagu, eta hori da gure eskaintza. Ibon, Meñika eskerrik asko, gaur geurekin izatagatik, eta hurrengora arte, egingo dugu ere gaiari jarraipena. Hurrengora arte, Ibon. Eskerrik asko zuei.